www.radiotrinitatia.info. Gaur hirugarren greba egunean gaude, azaroaren 17an eduki genuen, urtarrilaren 26an ere bai, eta gaur martxoak 4 zaintza publifikatzeko hirugarren eguna daukagu. Orain arteko logika, zaintzen ulermena edo nola kudeatu den orain arte, oso logika neoliberala dela. Honek esan nahi du, emakume prekarizatuak daudela lanean, zaintzaren lanean, eta enpresa pribatuak direla egoera edo haien kondizio laboralak markatzen eta ezartzen dituena. Honen aurka, iruditzen zaigu, zaintzen sistema irauli behar dugula. Gaur egun ulertzen dugun bezala. Eta hau, bi alderditatik egin behar dugu. Batetik, iruditzen zaigu, zaintzak daukan kutsu funtsezkoa ulertu, onartu eta errekonozitu behar dela. Bizitzea merezi duen bizitza bat bermatzeko. Eta bestetik, beste aspektua, irauli behar duguna eta lortu behar duguna, da langileen eskubideak bermatzea. Eta ibilbide honetan, beharrezkoa ikusten dugu lehenengo hitzarmena, Nafarroako residentzien hitzarmen sektoriala negoziatzea eta adostea. Zer gertatzen da Nafarroan, orain arte, konbenio edo pakturik ez baldin badago enpresa barnean, estatala, hitzarmen estatala aplikatzen da. Eta hitzarmen estatalean ditugune kondizioak asko prekarizatzen du langileen egoera. Esaterako 1800 orduko jornada dute, 1000 eurotara ozta-ozta iristen direnak, atxedenaldia egiteko bakarrik asteburu bat daukate hilabetean. Ordan guzti hori buelta emateko eta Nafarroan eskubide duinak lortzeko, iruditzen zaigu beharrezkoa dela Nafar gobernuaren inplikazioa eta talde parlamentarioen inplikazioa ere bai. Thank you.